Metro Bilbaoko zuzendaritzak egunero 50 tren kentzea erabaki du urtarrilaren 10etik aurrera. Neurri honek ez du inolako txosten teknikoren babesik. Bere oinarri bakarra 2012 urtean zehar jaso den bidaiaren 100%-ko beherakada izan da. Beraz, erabiltzaile galera ez den eskutuko beste arrazoi bat du Metro Bilbao trenak kentzeko. Zerbitzuaren murrizketak bere kalitatearen galera dakar, pasaden astean argi geratu den moduan. Jende pilaketak egon ziren nasetan eta horrek erabiltzaileen haserrea eragin zuen Metro Bilbao eskaintzen duen zerbitzuaren irudiaren kalterako. Garraio publikoan gastuak aurreztu nahiak ezin du zerbitzuan eragin kaltegarririk izan. Zergatik ez dira murrizketak Metro Bilbaoko zuzendaritzako ordainsari ez ezagunetan abigatzen. EH Bilduk urrengoa exigitzen dio Metro Bilbaoko zuzendaritzari. Zerbitzuak bere orain arteko egoerara buelta ditzala eta suerta daitezkeen zerbitzuz bereziak aurretiaz planifika ditzala. Deialdia luzatzen diogu ziurrenik EAJ-ren esku geratuko den eta berehalakoan emango den zuzendaritza aldaketaren aurrean, Metro Bilbao kalitatezko zerbitzuak eta arreta eskaintzen jarraitu dadin. Eta orain arte Metro Bilbao eta Bizkaiko Garraio Patxorgoan burutu den botere politikoen arteko talkarekin amaidadin.